Egunak argitzen du, giroa dugu goibel. Gozaltzen dugunean, zarata hotxik gabe. Galera bilatzen naiz, nire bakardadean. Egun motel honetan, betiko leku berean, eseririk nagoenean, lasaitasun izilean, nabarit zaitut ondoan, betidanik betirako. Hitzen artean aditzen zaitut, betidanik betirako. Jende gehiena oso jatorra da eta kriston harremanak dituzu jende gehienakin. Ze gehienak hasieran oso urduri ginen, eta ikustezan urduri ginela lehenengo 3-4 egunetan, baina gero jendea zabaltzen juten da eta kriston harremanak dituzu. Zerua oskarbitzen da, inoiz falta ez diren adiskide guztiak, lagun arte beroan, oroimenetaz barrezka, izkirimiri artean, zure irribarrean, ikusi egin dutetan, betidanik betirako. Hitzen artean aditzen zaitut, betidanik betirako. Ukan induztun tabanaukazu, betidanik betirako. Hitzen artean aditzen zaitut, betidanik betirako. Ukan induztun tabanaukazu. Porrotxeldu zan iriz izan, nostalgiko ez, azkenen gure infantzize da, beragaz hasiga. Da, derrepenti hor gaudelan ikusti eta danok ume moduen, danok barrezka, danok kistelako ilusinaz, oso ondo egon zan. Azkenien lehenengo unibertsienak 160 izen barri, amaitzu da izetan 160 persona, 160 historia, 160 irribarre, eta hori izpedizinoko honena da.